Kaixo lagunak, egun batzuk beste batu baino luzeagoak egingo zaizkizu, ezta? Guri ere horrela gertatzen zaigu. Gaurkoan proposamen eta eskaera batekin natorkizue. Proposamena hurrengoa da. Argazkietan ikusten duzuen moduan, etxean dituzuen ipuinak hartu, gustokoenak izan daitezke, eta beraien portadak antzestea. Argazki bat ateratzen baldin baduzue, guri bidali aldi guzue. Guk gusto eta plazera handiz ikusiko ditugu zuek egindako antzeslanak. Musu bat eta gozatu proposamen eronekin. Agur!